fusilamenduak eta Frankok jarritako errege batek oso argi adierazten dute gure ustez transizioaren natura eta transizioaren proiektua. Dena lotua eta oso lotua utzi nahi izan zuen diktadoreak bere agurra egin zigun fusilatuz eta errege bat jarriz. Egun Euskal Herriak pairatzen ditugun hainbat eta hainbat arazo, transizio ez demokratiko baten ondorio dira. Iraganari begira guk etorkizuna irudikatu egiten dugu. Iragana baduen herria bagara, baina gehien bat etorkizuna duen herri bat gara. Mugari gabeko etorkizuna nahi duen herri bat. Baina baita ere argi dago arrisku bizia badagoela. Fasismoaren arriskua, neofasismoaren arriskua, autoritarismoaren arriskua. Eta horri ere aurre egin behar zaio. Estrategia ez da taktikoa, autua estrategikoa izan behar da. Proiektu politiko bat defendatuz, herria antolatuz, herria mobilizatuz, herri bat martxan jarriz. Hori da gure erantzuna, hori da gure estiloa. Hortara deitzen dugu azaroaren 22ko manifestazio nazionala Bilbon. Memoriaren blokea garelako eta etorkizun zabala, luzea eta mugagabea nahi dugulako gure herriarentzat. Dei egiten diogu Euskal Herritar guztiei berriro ere frogatzeko herri honek ez diola bere buruari fallatuko.